22%k beren herrialdean irabazi duen alderdia zein den ez daki. Datu nabarmena batez ere Gipuzkoan eta Bizkaian. Zeren eta 4 gipuzkoarretatik batek ez zekien bildu izan zela lehen indarra. Hau da, 26%. Bizkaian, gehien lortu zituen alderdia zein izan den, dakitenak 19% dira. Kanpainak ez du kandidatu eta programei buruzko ezagumena hobetu. Eta azkenik, gehiengoak bere botoa errepikatuko luke, baina bakarrik erdiak emaitzak positiboak izan direla uste du. Gehiengoak botoa berbera emango duen arren, 6% emaitzak ikusita bere botoa aldatuko luke. Honen gainera, abstentzioaren aukera izan dutenen artean 13% damutu egiten da. Hau da, guztira 150.000 biztanle ez daude gustura hartutako erabakiarekin. Botoaren zentzua erabakitzeko faktor nagusiena alderdi politikoa da. Gehiengoa hauteskunde kanpaina politikoen programa ezagutzeko baligarria izan ez delakoan dago.